Txirrindularitza maite dutenak ordizian biltzen dira urtero Marino Lejarreta txirrindulari ohiaren omenez. Herriko txapelgorri elkarteak antolatuta, klasikaren laugarren ekitaldia izan da, iragan igande goizean egin zutena. Aurten ere maila handiko txirrindulari ugari bildu dira, kirol ikuskizun honen inguruan. Marino Lejarreta, Abraham Olano, Igor Astarloa, Juanma Garate, Remiun Dietzen, Pavel Tonkov, Arsenio González, Igor Astarloa eta Jokin Mujikan lehiatzen izan dira besteak beste. 32 kilometroko erlojupeko proba hontako lehen partaideak goizeko 9 eta 4 abiatu dira. Arratsaldeko lau arnasetan bizin ninteken hankapuntetan erdilo dauden lehen lastanetan baina gaur ez dit balio gainezka interpretazioz hainbat gaur eman nizkion eta bueltan doazkio. Zangala traba eseri nintzen zure elmugaren azken atxetan laran jondoen itzal erdien gezurretan urteetan behin irekita usteltzea besterik ez duten loreen antzera arrainen blufen itxasoen urdintzera baina gaur ez dit balio gainezka interpretazioz hainbat gaur eman nizkion eta bueltan doazkio. Elkarren larruz ezpada ez duzue zer ikasiko aspalditik muxunezun nirekin tazu gabe naiz biziko. The revolution will not be televised. And I want you to hear this. The revolution will not be televised. Txirrindulariak boskotetan banatuta izan dira lehiatzen. Aurtengo Marino Lejarreta klasikoak 80 eta 60 txirrindulari bildu ditu. Guztira 91 talde, eta hoietatik 9 talde emakumez osatutakoak izan dira. Euria inarren jaigiroan jokatu da lasterketa. Hala ere, zoru bustiak eraginda, zenbait eroriko ere izan dira aurten. Thank you.
Moskuko gauzoroetan. Hiriaren oztasuna, espaloiaren beste aldean, geroari hirri barre eginez, zatoz lastana, lagundu etxera, mandragoraren mundu magikora. Laugarren ekitaldiko talderik azkarrena etxe ondo taldea izan da 45 minutu eta 15 segundotan helmugaratuta. Baina egia esan, irabazteak ez du aparteko garrantzirik. Izan ere, eguna txerrendulari eta txerrenduzaleentzako festa ederra baita. Eragiten du, buru barruan sekulako estanda, zatoz lastana, lagundu etxera, mandragoraren mundu magikora. Zeru lurrak astindu. Bueno, hasi gare bastante urduriz gitzen bost berez, baina bik pintxa bindaue urten garrian pixkat entrenetan. Orduen heldu gare ona 3 bakarrik. Eta 3 kasi behar izan dugu eta 3 kindu dana. Orduen, bespero ginuna baina asko sobeto, karo. Bai, heldu garenean ez ginu zingisten zelako ondo joan jakun. Karo, bostek tiretatik, bostek releuak itxetik, 3 bakarrik itxera aldia dau. Bai. Nahiko ondo molgaldatu gara, 3 artean erreleboak egiten eta igoeran pixkat azkenengoaren erritmora eta gero berriro beruntza tope alde genuen guztia ematen. Oso ondo. Gure helburua zen ondo pasatzea, bostak elkarrekin iristea, baina ezin izan dugu azkenean. Profesionalak izan dienak benetan honetan bizi zen dienak onena eta guretako dela azkenean gure hobi bat, ez? Eta gaina taldian itxia beste ez dauko zerikusirik, bakarrik urtetzen dozunean, ero zure lagunekin, ero beste gauza bada, así que horregatik baioz askoz politxaua. Sari banaketa ekitaldiarekin batera antolatzaileek Abraham Olano Ramon Mendiburu eta EITB ere omendu zituzten. Sentitzen da goxotasuna eta lagun artean ibiltzia eta lagun asko ikustia, denbo asko ikusi gabe daue egondu egeanak eta ondo, oso gustoa. Hombre, eske holako omenaldi estia, xamurrak bilatzen da estia asko egiten, esaten da omenaldi egiten danean azkenoko puntxoko gauzak izaten diala, baina nik hori este pentsatzen. Zergatik beti tartien ibili geanak beti izaten da holako goxotasuneko eta satisfazio emateko lagunak. Askok
esan dutena eta behar egin dutena, urtean behin ikusten diala, zergatik batzuk betikan etortzen dira, eta bestikan ezkerretik eta bestiak eskubitikan da olako egunak alkertotzia eta beren batalitak zatia ben artean, da gauza polita dira hori. Bueno, ekipoa ondo, ni nahiko larri. Ekipo oso fuertea jarri diate, eta saiatu nahi zariketa gehien egiten, eta albazizketara iritsi baino ja bakarrik utzi naute, eta bere denbora hona indute, eta podiunea ego gara, zia zobeto bidinitzen, denbora gehiago ginon azkeneko urte denbora dien entrenatzeko, eta baina azkenen gustora, uste egun politia eta berezia dela, eta hori ospatzea. Askotan ez gertatzen dena hori izaten da, ja behin kirola uzten dezunean jendea pixkat askotan aztu egiten da kirolarietaz, baina noizean behin horrelako omenaldi bat egiten dizuenen, eskertzo gadak jentea indikan goratzea lortutako garaipenak, eta garaipenak ez dianak ere bai, danetatik egoten dira, kirolariaren bizitzan. Txirrindulari horiak eta eukitzea, azkenean, garai haietako karrerak eta kompetizioak eta, jendea ustetu gustura ekartzen ditula burura, hemen euki duguna adibidez Raimon Dietzen, da horrelako txirrindulariak, goraipatzea eta elkarrekin elkartzea eta gogoratzea gertuko etapak, egindako etapak eta horrelako gauzak. Eskertzekoa da txapelgorriek egiten duena, bestela ez dugu normalki topo egiten, eta horrelako proba batekin elkartu egiten gara, eta jakitea bentsat bata besteengatik zer egiten dugun handikan bizitzan zehar, ez?